Uda, festaz, beroz eta dibertsioz beteriko aroa da Euskadin. Egunerokotasuna alde batera utzi eta jaiekin eta giro onarekin disfrutatzeko gogoz pertsona oro pozten duen denboraldia da. Musika ona, kaleko bizitza eta ongi pasatzea gogoko baduzu, abuztua da zure hilabetea. Ile honetan, 3 euskal hiriburuek jendean dana biltzen duten jaiaztea ospatzen dute. Kolorez eta postazunez jantzitako jaiak ospatzen dira alegia. Andramari Zuriaren jaiak Gasteizen. Lehenengo azaltzen Zeledon da, abuztuaren 4 iristen den bakoitzean aterki eskuan duela, gorenetik jaisten da Gasteizko Andramari Zuriaren jaiak abiarazteko. Txupinazoarekin eta Andramariari loreak eskainiz, ekintzaz beteriko astea hasten da. Blusek kaleak alaitzen dituzte, eta poliki-poliki Gasteiztar eta bizitari guztiek giroa berotzen dute, hurrengo asteetan beste euskal hiriburuetako jaietan postasunarekin jarraitu ahal izateko. Donostiako aste nagusia. Hilabete erdialdean Gasteizek Donostiari pastatzen dio testigua, kainoien hotsek Kontxako badian burrunba ikusgarria sortarazten duten, une berean. Eta jadan gauez, zuek Donostiako zerua kolorez eta irudiz marrazten dituzte. Momentu batez, ez nagaudela amets egin dezagun. Sanguseko kontzertuak eta zuzko zezenak dira besteak beste jai jendetsu hauetako ekitaldietako batzu. Bilboko aste nagusia. Eta jai jendetsuei amaiera emateko Marijaia Anderea Bilbora iristen da, txupinazoaren ondoren besoak altxatuz, hirira hurbiltzen diren guztiak agurtzeko. Konpartsek postasuna ematen diote jaiei, bizitari zein herritar guztiei alaitasun hori kutsatuz. Jai giroan egonik ehunka ekitaldi ospatzen dira. Kontzertuak, antzerkiak, zezenak, kirol herrikoiak, baina jai hauetan guztietan topatuko duzuna, giro ona izango da. Ahaztuko ez duzun esperientzia da.